Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan dinamikako 3. ariketa egingo dugu. Ariketa hau nahiko luzea denez, 2 bideotan banatuko dut eta lehenengo bideo honetan ariketaren planteamendua azalduko dut. Beraz, sistema honetan baditugu 2 masa, M maiuskula eta M minuskula, eta soka bat. Orduan, eskatzen dutena da, kalkulatu M-ren balio maksimoa sistema horrekan mantentzeko. Hau da, zein da gorputz honen pisu maksimoa. Beraz, lehenengo gauza da indar guztiak marraztea. Gorputz honetan izango dugu P bat, eta gorputz honetan izango dugu P2. Hemen ere indar normala, gainaza bat dugulako, eta marruzkadura indarra, mugimenduaren kontra doana. Soka honetan izango ditugu 3 tentsio. Lehenengo tentsioa egongo da hemen, T3 deituko diogu. Tentsio honi T2 deituko diogu, eta hemen T1. Dakigu ere tentsioak beste zentzuan marraztu alditugula, beraz. Horrela jartzen baditugu ere ondo dago. Beraz, orain egin behar duguna da, puntu honetan dauden indar guztiak aztertzea. Puntu hau, orekan dago, beraz, tentsio guztiak izardatzean eta iardatzean banatzen baditugu, bi ekuazio lortuko ditugu. Beraz, hemen gorantz eta eskumarantz, T1, berantz egongo da T3, eta eskerrerantz T2. Hau izango da iardatza eta hau izardatza. T1 tentsio hau deskonpasatu dezakegu horrela, eta lortzen dugu T1 isa, eta hemen T1 i. Orain bai, orekan dagoela dakigunez, indar guztiak izardatzean eta iardatzean batzen baditugu 0 emango du. Beraz, lehenengo ekuazioa iardatzean izango da T1 i berdin T3. Honek esan nahi du gorantz dauden indarrak eta berantz dauden indarrak berdinak izan behar direla. Hori lehenengo ekuazioa. Bigarren ekuazioa izardatzean. T2 berdin T1 isa. Orduan, sinu eta kosinuaren formulak erabiltzen baditugu, hemendik ateratzen dugu. Badakigu hemen 45 gradu daudenez, hemen ere 45 gradu egongo direla. Justo 45, hau izango da 45, hau ere eta hau ere. Orduan, T1 izango da. T1 bider sinu 45. Justo sinua kontrako aldea delako, T1. Eta T3 horrela. Bigarren ekuazio honetan izango dugu T1 isa berdin T1 bider kosinu 45. T1 isa justo hau delako. Hirugarren ekuazio bat ere atera dezakegu, gorputz hau aztertzen badugu. Konturatzen bazarete, 3. tentsioa eta 2. pisua berdinak izan behar dira orekan mantentzeko. Beraz, hemen T3 berdin P2. Laugarren ekuazioa gorputz honetatik atera dezakegu. Hemen indar normala eta lehenengo pisua berdinak izan behar dira orekan egoteko. Beraz, N izango da P1. Eta azkenik, gorputz honetan ere begiratzen badugu, baina izardatzean konturatuko gara 2. tentsioa eta marruzkadura indarra justo berdinak izan behar direla masa hau maksimo denean. Hau da, gorputza eskumarantz ez mugitzeko marruzkadura indarra 2. tentsioaren indar berdina izan behar da. Beraz, FR berdin T2.
Orduan, 5 ekuazio hauekin badugu ja sistema, ariketa honen sistema planteatuta, eta hurrengo bideoan ekuazioak baziko ditugu eta kalkulak egingo ditugu. Beraz, hau izan da guztia, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.